Gaurko bigarrengo platera. Nola izena du gaurko bigarrengo platerak? Bueno, dira, orburuak bieirekin. Orburu salteatuak bieirekin. Oso, no? Osagaiak esango eskizuet momentu batean. Orburuak, bieira, gatza larrilla, gurina, olibolioa eta arraiura. Bueno, hemen berotzen ipini dugu bizkat, erabiliko alde batetik hau eta bez alde batetik hau. Bi diferentik izango dira. Hau izango da bat bizkat saltzi dekorateko izango eta hau alkatxofak bustitzeko. Porque alkatxofak ez dugu egosiko. Momentu nengo salteata. Orduan, hasiko aia bizkate alkatxofak orburuk. Orburuk, aia bizkanak ikasten. No. Orburuk garbitzen hasikoa. Bai. Bai, ba, hemen. Honekin, oso ondo. Aizu, koloria, zuk izan dezu momentu honetan, hau da arraiura, ez? Bai. Bueno, hau... Arraiura kolore desberdineko ez? Bueno, hau platera da nigo nintzen estaxu bat etxen Bartzelonako gaitz jatetxin. Eta, bueno, hau de bertako plater bat niri asko gustagatana eta udabarrixan eta alegintzena beti eukitzen orburuk eta hori egiteko. Hau platera eskaini ahal izateko. On denbora honak egin dugu berandura arte, eta horregaitik ondiz honek, baina normalin olako fetxetan ez dagoten hau, baina udabarrixan bai. Eta, orduan, hau de arrain zalda bat, baina ez da eurak deitzetze suket, ez? Eta da, egiten dugu berdurak erregozi, eta gero egiten dugu arraini bota, bizka kolori hartzen da denin, eta gero ure bota bertan, eta horregaitik hartzen dugu hau kolore june. Ezango leuke baten batek haragi zaldi dela, baina ez. Bai, nik aziran ala pentsatu dut. Da arrainan zaldi. Gero hau egiten duguena da, hemen hau bustena alkatxofai, hau bihotza utzi, ez? Berak Carles Gatxek, ez da modun hau lagan bidela, ez? Hau dela alkatxofin honena ez adezan berak, hau parti. Orduan, hau egiten dugu. Eta Bartzelonan bertan? Herrien bertan horri txikin batian dago? Ez, Bartzelonan erdialdin. Lehen eukiben goiko aldin, eta ondakarre erdialdin. Paseo de Grazien, adibidez? Ez, baina gertu. Leku hona hori da. Bai, Paseo de Graziatik 300 bat metroa. Lehen zan Kaia Aragon, baina onenago goratzen. Kaia Aragon da luze-luzeoietako bat, diagonalen, urreo, paralelo, esaten dana, ez da? Bueno, kenduko zau... Tan zema demora ontzinen? Ez, denbora gitxi. Opor batzutan, bizikleti erosteko dirubinean, eta ere ikonena aurreratzeko lan egiti de, osea que... Eta holakotan praktiketan ordain egiten zizuten? Ez. Alkatxofak, orburuk. Hau, atope da hau, Bai, ondo, beto. Gorritu emiti honek, orduan. Lau zatitan engau, orburu. Bai. Olio pixkat ipiniko dut hemen? Bai, ontxe, hau hori egiten dugun. Bueno, ikusten dena da, orburuk ezakarrela aprovechamiento askoik. Baina, bueno. Ego barrukoa goxua gelditzen da. Bai. Barruko bihotza, hori da. Gora bihotzak. Hori da. Nahiku bolixo. Bai, bantxe bizkat indar gehiago emango diot. Bai. Eta nahi zunian barrura. Eta oso gogordanin. Ondo loditzeko. Ondo gorritzeko. Zu Bartzelonan entzea hori izan da bezala praktika batzuk egiten, ikusten, hango sukaldaritza, baina leku honetatik pasatzea, Hemen izen handia, goi-mailako sukaldariak etxetatik ere bai, ez da? Nire ustez honenetatik, ni jutena ponentzixak eta ikustea eta hori, nik ez nahi inor kritika eta ez kritikako inor, baina nintzat gehien gustaten gaztanak zin betidanik zuberoa eta gero Martin, ez?
eta, bueno, boroan egon nintzen pilo bat urte, pilo bat ikasi eta gero, ja pentsan eban, bizkat juti praktika batzuk egiten, nintzako leko honenak zinak, edo pentsaten ebanak asko ikasiko nebanela, ez? Eta, bueno, boroa utzi neban, eta jo nintzen zuberoa, eta egiz izan, Antzemat urte bete horrela? Ez, urte erdi hon nintzen, eta gero Martinen 3-4 hilabete. Eta egiz izan, marabila bat, pila bat ikaztezu, eurak diz oso humilak, diz jangoikuk, sukalde mailan di jangoikuk, eta di oso jende jatorra, eta beti laguntzeko prest, eta egiz izan, marabila bat. Gorritu ondo. Gero hau geratzen da pixkat, aldente geratzen da, baina einde geratzen ditu. Osa, niri horburuk egozite, hau honek proban eban arte, sekulen eban proba. Porque jaten eban eta, baina honek jan eban eta ja hortik aurrea, horburuk jaten hazinaz. Orduan, da zer diferenti eta honek zaldik eta hori diferenti. Bai, hau plantxan, wok eta ezaten dan bezala, ez da? Hau esan dugu, izango dela dekorateko, ez? Orduan, ja, bizkatatzen da nien, hori pilpile alde guztiz. Karamelizatu bezala, konzentratu, ez da? Engo zau, mantekili bizkat bota ligateko. Boroareak aitatu duzu jatetxia. Bai, boroan ja oso polita, Bai, eta oso ona. Izar Michelin bat, eta gehien ikasi duten leku, eta beti oso ondo tratanabena, eta aurretik bertan egon nintzen lanin oso ondo tratazte, eta gero junna zenin be, oso ondo, eta beti laguntzeko prest be bai, eta hori, ezkeda azkanin de leko honetan egoteza, eta jenti hain humile eta hain... Erakusteko prest, eta etxeko zeituen etxeko egiten zaituela, ez da? Hori da. Horiek leku, praktikak egin dituzun tokila ezate bateko, ez da? Ez, boroan egon nintzen lanin 6 urte. 6 urte, eh? Bai. No. Eta eskola bezala, titulu bezala, nun atea zenuen? Leioan. Bai. Beste leku bat, nibentzen dut Euskal Herri mailan onena ez dut izango. Fundamentuzko eskola bat. Bai, oso ondo eta asko ikazten dana, ez? Praktika asko egiten di eta azkanin sukaldi praktikide eta... Praktika da. Teoria asko ikasi behar da, baina gero azken finean sukaldean egin behar da. Teori ez da izan nire fuerte egiz izateko, baina, bueno... Baina gero ezkertzen da, bai. Nire guztan gazta hau, sukaldin lan haiti eta... Eta, bueno, gero botako zau, bizkate mantekila... Nahi behar, zauruk gai? Bai, gurin bizko botako zau. Kremosidadi emoteko. Gatza botako zau. Kolore polita hartu du, Eta hau bizka botan gotzau. Jake hemendan. Davide Jorgek izango modun, Biba Rusia. Hau bota bide. Arek tramankulu desberdinak eukitzen ditu, izugarrizko neurria ondikoak, ez da? Bera, egon txikitu dut, eta igual txikixoak ibiliko dagoen, ez zai? Hori da, leheno neurriko zazkan. Leheno lakuk zin. Bai. Bueno, honengo duguena da, bizkat ja engi da zenin, ikusten dena dau niramak esan da modun, zu pentsa zure zukaldintza bizela, eta etxe guzti zukintzezu. Honek etxen dago asko zikindu. Bueno, zikindu baina gero garbitu baitare, Bai. Zikindu eta garbitu bilak. Eta, bueno, engo duguena da ja gorritut eta zenin ondo. Hau suketa bota. Zeu zeigo xua. Irikitan dago, daztatzeko. Onja, ur guzti horien arte, ez? Reduzitu. Bai. Hori. Eta alkatxofak erdiziku geratzik, gero honeaz gatu jau zelan ikaturan, ja, bizkatot zitude, eta ja, gero berotu ingo bizkat.
Eta gero, bueno, bitartin, egingo duena da ja alkatxofak... Alkatxofak ez, zea, Osa, bieirak. bieirak... Bale, mentxen? Bai. Hortxe. Bale, prest. Jarri. Vale. Alkatxofak atzitu ingo. Osa, alkatxofak. Bieirak. Bieirak. Galanta bieirak. Bai. Bai, oso neurri handikuak, Bai. Ez dan be. Hau ja, bizkat ingo dugu gotzitu, ja karameliza inde. Bai. Eta ingo dugu, ja kanpora atera, Bale. eta bieirak egin arte zain egongo, eta gero azkanengo momentu nemongo eta ikutu bat horrei, honei eta horrei. Hoxe, hau, ezke honek dakarren, ezke hau ez da hor buru batzuk jati, ez da izelanik esan. Nire ustez totalmente diferenti, ez? Bai. Bati bat arraiura, bai? Fenomeno honekin, ondarrutarra. Eibarren, Laguna. Urte, Eibar. zenbat demora txaltzen zaudela? Ba, urte bat eta erdi. Urte eta erdi. Bai. Zaskar pasatzen da, ez da? Bai. Ja, Fernando eta Mirene jubilazin, eta, bueno, niri lagazten segi egiten eurak Hori da. utzitaku, eta, Ondo. bueno, ondo, gustora. Eibarren gustora, jende oso Gustora. jatorra, eta oso ondo hartu nabe, eta, ba, Hori da importantia, hori da, Bai. hori da. Biirak, ja, kolore puntu hartu da oso ona, bizkat bajan gau. Eibarren gainean, herria nola idan mejoratzen, Jode, Hortzea, korte ingles don hortan indan berrilla, kale berrilla, Bai. ze polita. bai, hori... Denbora Ego gutxian, Gainkali. Bai. asko oso polita, bai. Bai, eta gero Aztelena, gero Eibar futbol taldi be bai, eta Baita, ere? ba, ja bigarren mailan gazela, eta porque ja ni Eibarreko modun sentiutena, eta ni lehen aurrerakuna, Ondarruko aurreraku, Ondo. gero Eibar eta Reala. Hori da. Aitatu da ezin geratu, ez? Orain futbolista oso famosuak badituzu, Guk Ondarrun be Ondarruan bai. ez? Ondarrun be bai, berritxun Eibarko. be. Eibarku, bueno, hori, Eibarko, ba, bera ez da claro. famosu, bera neskide famosi, baina bueno. Hortxe, Eibar gora eta Eibar bera. Espainia guztian, Eibar da, herria gehien aitatzen den herria momentu Bai. honetan. Bueno, bera oso tipo jatorra da, eta ni pentsan dut honek gauza ez gakola asko gustaten, baina zebeste egunin egon nintzen beraz berbaitin honeaitik eta, klaro. Futbolista behakin, Bai, ze oso tipo jatorra da, gure bezerude eta eta egiz esan ba, nik ez dut uste, bueno, ez dut uste bere ibez eta inoi bez guztien gako nik honek. Bai, holako... Bai. kamara- Hobeto da hau ikusti eta ez albamia ikusti. Hau ikusi, ikasi ingo da bela, zeo zeinek. Bai, etxeko handriak animatzen dira, gure platerak egiten. Interes handia behinepen badute. Batzutan ez danin badu ondo ulertzen, nahi geho kalian da galdetzen diet. Pili, nola zan horrela berriz errepikatuko eta nik errepikatzen diet. Baina gogoratu, bertan kalian ikusizkio errepikatzeko prest. Baina bestela, beste aukera badala interneten. Gure webgunean, Ba, bueno, on nahi bazu nahi eran, txorien programan. Barkatu ez, esplikazio guztiak eman behar ditut, beste aukera badagoelako ikusteko guri. Denak ez daukate aukera oan Baskal onduan guri ikusteko, Bai. eta asteburuan, noizbait plater bat bereziki oan gabona datostela eta horrela ikusi eta ikasi nahi bari badue, nahi eran gaude. Zuen momentua. Eta listo, segi. Bueno, hau bukatute da, eta ja gitxike, ja enplataten jungoa, hau bizkat lodi geratu de, hau bizkat zaldi botako zau. Bueno, zuk eta mundu guztik ezagutuko da bena da, honen jokalari izan neski ez, baina bera jokalari oso jokalari ona da, eta... Berak nola izena du jokalariak? Jota dauk izena, bai, Jota Peleteiro, eta Peleteiro. egiz esan oso jatorra da, eta gero, beran azkanin hau ekipo bata ez, eta, bueno, Bai, hemen ekipo gabe. Diego Ribas bada, bi Diego Ribas dakau, bat porteru eta besti Realin jolazten egon zana, eta egiz esan Azken finan ekipoko lan bada, hori da. Bai, gure lanian ere bai, eta buru garitano ez, kriston lana da biela egiten, futbol mailan, eta espero dutela ez eruti
beste inoa, ibarren segi eiti eta lan hona egiten. Hori da. Ba, bueno, hau ja, egin da, Zuzenian platerien hementxen? bai, Vale. Hementxen. Itxura itzela. Zuek nola esaten zuen? Kriston itxura dakanean? hoxe, kriston itxuri hau, Hori da. komplikazio hori bai. Eta hau geratzen da Badu, oso gozu geratzen da, gozu, askotan igual gozu, ez? Manteki ez gakona, gurin ez gakona gantzako gustaten, ba, gozu igual, ez? Baina, bueno. Ba, baina pixka dipini dira ez da, inbesteako. Enbirak, hauek buelta eta buelta ondo, ez da? Bai. Hori da. Norbaitek gehiago gustatzen bari mazai hemen- joina labian zartu, baina Bai, guri hori da. puntua... Hau ja, hola. eni dakau, Bai. orduan butago eta buska gexaua lodi dela, Bai. Hori, arraiura bea utzi reduzitzen, bai, eta Hortxe, bizkat butago eta buiak bieran ure dakauen, ba, Bai, bieran dana ure barrura. botan motzau. bi zaboriak bat egiteko. Bai. Pero hau de, ba, koiara bat Bai. mesedez, Hementxe hau erabiliko, ba, bizkat dekorateko, eta honi dauke azkanin de mahonesa baten modun, beste baten esan gendun modu, ba, mahonesa baten modun nio, liga indau, Bai, ligau. eta mantekillaz, eta honi dauke, ba, arrain zapore asko, eta gero mantekillaz hori egin de, ba, Ni askotan esaten dira, ez txarra ezalde zu porratzen da. Nola porratuko dut gauza txarra? Hain, ze osagai goxuekin, batzutan, erabatea o bestea, baina osagai hauekin gauza txarrikan, imposible, esaten dana, zaila da. Eta, hau, oso kolore polita, daztatzeko ni prest, azken ikutuak esango izkizuet, eta gero, arduare bai, bila batekin porratzeko. Eta hoan, azken ukituak. Orburuak zuritu, zatitu eta salteatu. Gurina eta arraizalda gehitu. Arraiura murriztu eta gurinarekin ligatu. Bieira oliotan salteatu. Joseba, daztatzeko prest, baina ardo bat ekarri duzu. bai, honeaz oso ondo dun ardo bat ekarri dugu, Bai. Amezola kriantza. Hau ekartezku nire lagun oso nadan Juliana Armendarizek ekartezku. Hornitzaile bat. Bai, Kasa Bai. Armendarizeku. Eta da oso tipo jatorra, eta beti nire gainin egon dena, ni gauzak ondo egin alizateko, ezta? Eta garrantzitsu de bai hornitzaileek, osea, Bea laguntza. zuaz egoti eta zure laguntzi eta hau de tipo bat, ba, Julian da tipo bat, osea, chapo, osea, 10 bat ezin zatemon, porque geixen merezi dau. Hori da. Osea, que... Hori da, bueno, ba... Bueno, zu Dastatu probatzen ingo zen bitxarte, nik nahi bazu zabaldu ingo Bai, tardau. zabaldu, hementxe gutxilua, da sakakortxua. Ba, listo, beak izan duen bezala, ne daztatzea nator. Burua. Itxura bezain, goxua. Eta ban, hori ba, hemen beak egin duen hemen saltza berozionetan. Piskalenotik esan duen bezala, gaurko platera, itzela. Bai itxura aldetikan eta kontrasta aldetikan. Orburuak eta bierakin. Ogi zati bat hemen, aulestia herriko ogi zati bat. Honela. Gustura, mentxe. Dagoen, arduaren denbora. Maridaje bezala oso ondo, ezta? Bai. Txintxin, ez, ja? Topa.